Azte joku polita pasaden astean egin genuena. Nola desagertu zen edalontzi hori, modu errez batean, eta denok egin ahal izateko azaldu egingo dugu, begira. Behar duguna, edozein bolatxo, paper bolatxo bat, edalontzi bat, eta paper pixka bat. Beraz, nola egingo dugu, begira. Bolatxoa edalontziaren azpian jarriko dugu. Esango dugu, izango dela bolatxoa desagertuko dena. Horrela, jende guztia, atentzioa bolatxoan dauka, eta edalontzian ez da fijatzen. Tapatzen dugu edalontzia, esanez, tapatzen ez badugu, ikusi egingo dela bolatxoaren desagerpena. Eta, berez gaude, magia egiteko. Hemen edalontzia daukagu, bolatxoa barruan ipiniko dugu, baina gauzatxo bat behar dugu. Edalontziaren desagerpena, berantz egingo dugu. Hau da, mailatik berantz eroriko da. Ze erreza da paper honekin, zeren edalontziak entzen badugu, edalontziaren forma berdinarekin geratzen da. Ikusten, eta irudikatzen du edalontzia dagoela, baina benetan ez. Beraz, edalontzia ipiniko dugu. Horrela. Eta momentu batean, edalontzia atzerantz botatzean, edalontzia askatu egingo dugu. Horretarako, eta nola ez apurtzeko, kojin moduko bat jarriko dugu lurrean. Nahiko handia izatea edalontzia ez ateratzeko. Eta horrela, beldurrik gabe guk bota dezakegu edalontzia. Beraz, edalontziarekin, bolatxoarekin eta paperarekin. Prest gaude magia egiteko. Garantzitsua da, ez zulatzea papera eta betik ez ikustea da, mailan ongi jarrita izatea. Beraz, atzerantz botatzen dugu, ez dela desagertu, berriz jartzen dugu, golpea eman, atzerantz hori iruz palau aldiz egin, eta laugarrenean, hankatartean daukagun kojinean, botako dugu. Nola? Oso errez. Beste eskua gainean jarriko dugu, ez pentsatzeko behan zerbait egin dugula, kolpe eman, atzerantz eraman, eta atzerantz eramaten dugunean, askatu egingo dugu, hemen edalontzia. Zuek ikusteko, bai? Edalontzia orain, kanpo dago. Hemen daukagu. Begira, ongi ikusteko, bizkor izango zen horrela, askatu eta berriz altxatu. Edalontzia jadanik, ez dago, desagerrara egin dugu. Baina kontu izan, ez erortzea lurrera, bigarrazoengatik entzungo zelako, eta amari eroitari apurtuko zeneokelako edalontzia bat. Hori ez da politia lagunok. Beraz, magia oroitu beti, dirudiena baino errazago da. Urrengo arte, aio lagunok!